irratia gemerantzia iru mila tweets postizen ia, ia ondo grabaten badan Among Us egaz asko gara eta gero ba, tokaten dan egunien ba, tokaten dan jokue jolastu Liars of Fear petxe bat dala jokun izena bide bat esan behar den minimo bat bajaten Liars of Fear Update now, vale? Update, vale. Eta, bueno, beste barik, Discordeko... Discorden gauz batzuk... Ez dakitzena da... Vale, hemen da Discorda. Streamer mode izan da beletza, ez da? Vale. Ez dakitzena Discordeko bestin audizio entzungo badan. Nere mikrofonotik aparte. Baina, bueno, ingo zauzer. Amarrak bueltan garatu gara, baina, bueno, hemen zuzenen itxiot, eta... Ba, esango esamen guzen txorradak edo danalako. Hemen dako eta Among Us. Gire, bezi polizi... Ahi, dende ezta, venga, lehitu bari betikulez. Tako lehitu. Bizi zela burra izan da, horrek puta mierdak lehituko. Ia hemen hau Twitcheko gamera untxiako hor Ia nontako Twitch Jotz, ia markia Ogota ma sortxe urte gazelan que puta mierda kitxen ibiltze ia Ia zelan dagoen hau Jodi hau overlaya ia Emin ingot Ia hori negaz bada bian, amon gazeraz Bale, hamen da Ia amon gaz emin ingot Bai, ikusten da. Siu! Be bueno, ya Discordeko gasongo gara orduan ez dago, ez dago. Be bueno, si quieran baten bat hemen idazten hasten bada hasten. Ba interneteko. Ahora. Vale, no ikusten da. Zelan da, besti gas esan ikusten zen ondo. Hora gas Blair Witch gas ez duten ikusten zen ondo. Lel, asiketan bai, asiketako zuzenin bai guzioten, da ordurik aurrera gero ez duten ikuste zen, eta hor, mobil emi bizaten beste mobilot, bai hain bakarra dakot, zebesti konpontun den botot, eta eta ezin zen goleki dute txatalei du, baina, bueno. Zuz eren gu. Bale, ia, goh biztu dazt, bide batez instalen gote dau, Liars of Fear, Vale, txo, nire hau txapai zuelta. Ownet Games. Dark Wood be erositxakot. Epa, hori be bitu instalen gota bai. Bizek instalakot ez. Liars of Fear. Gogen dakot lehen gue. Eta bigarna dakot... Bigarna dakot... Hor. Epic Games egonan zelan da... Bueno, Epic Games Store edo, dana alakuen. Hor, de balde motesan dauen, begaren nahi jote zerosi albadan gogen, ez dako hilako derremerik. Hau da, jokue zeuri da. Ez da, oin, ez da estimekulez kontu esartu den batzuen, joko bari geratzen zela. Bueno, Marku overlay dantxaga, bueno, txo, zegoz, tio. Ni atxineko nahi, atxineko honek.
serie, ¿está en la tienda o lo sé esto? Vale, un niño que está en la tienda. Bat, como a sorchi mega bakar, giga bakaretakos, honek jokuek. Ikusten zaitu. Bai. Horrek, txek, manoa, eh? Gero zaitu. Bai, tranquil. Ia, hau, nintzai ez itala. Amnesia, baina ikarak ez hau. Ez da pentsaten. Ez dakit amnesia lehen guen jolaztu. Horrek bajado en jokuen. Ahí es Sorfier, hau izala eta da. Hemen zelakot, Wounded Games, Dargu de izalakot. Ba, espada, gara okitzeko zuzenerako bat espada bez dira egi da listo. Zerdako eta nahi, ez da dut, ikaraskuek. Outlast apai, bai, olaztu dut ez eta, bueno, ez da ikasatu. Bueno, ez da importa, eh? Ez da dut, eh? Ese coño se ha tenido. Amar viñeto.
ikusten oso lau. Zalan topatezu hau marku, eh? Jose, ez dakit, espazun idazten lehen interneten nero don... Among Us era jolastuku. Joder, ez dakit nik... Bai. Andromeda zara, ez da maitan, eh? Bai, bale, ia. Ba, hemen gauze, Discordan geratu gara, ba, marrak bueltan jolazteko bezalt bitu. Hauntzerik imingot dia hau, zelan da historiz, eh? Ba, bueno, alan geratuko da. Hau, marko etxue. Eta, bueno, hemen Among Usen zikera ondo ikusten da, ze, bueno, hemen azalan edo, ze, baltsadale ze atxeko planu, eh? Ba, ondo ikusten da gana. Webkamagar pertsota arazuk ingo zautela. Eskuadrateko ondo, e, bueno, nahiko ondo kuadra da, eta... Bueno, ondo ikusten da, ondo ikusten da. Mugi edakotik mintzen ben webkamo duen, baina, bueno, zeu zeritzen dago. Osuzeneko ingotena da... Lapur bategaz edo entxufe, ze ez daten agure da menzuzenien bateri da maitzutia. Gaur, bueno, ez da ez dardure. Gaur asko eripez gara gongo, ez da pentsatzen, ez da gitz. Aguanten den dagoena. Jodamen dako etez, Discord. Zelan dago... Restream, imitzeko jokuen hori, txata, mene aurreko planuen. Bai, tranquiltxo, hemen bakoetxak basin zu niko. Basin da ahal duguniko. Dugunean, edo dena delakoa. Bueno, tranquillo, ban, jolaztuko besta baten. Ia, gaur norra animeten dan, azkakuso arro-arro da behil. Ba, ia, gero animeten badan. Ia, espada anime... Ia, espada honen eskuzirik imitzen. Edo, aitzakirik, hobeto zanda. Ba, ben. Ez dakit zan demen segiten mazun, da egon. Ia. Darkwood Game Installek, bale? Ondo. Bueno, ez da ikitzen inorkusten bat dagoen, behar ontsik hamen esangot. Da, pobeti pasen daz. PlayStation da Xbox puta mierda bat zutiz, beste barik, ala. Urrengo konkursante da. PC Master Race Rules. Da, listo, ala. Hori da, esan bizan eta esan hitzen da, ez da bera zorik, ez da bete pegarrik, eta bueno. Baten batek negarritzen badan, baitu bai, asku idauz. Switch egitzen zan ez da proba, eh? Da, beste
Eta egin esan ez du jolastut zelda batera bez. Bakar jolastuten zelda dakarra da Twilight Princess, eta esan zan, bueno, jolastu edo. Eta esan zan, uize jakiteko. Zela nola, zer guztu izan nola, zer ez ulertu. Edo dana, bermitara nahi lakon. Ah, ez. Ez, bueno. Honek azkan nengo txokuek, ba, igual, badizik izan ere roiu, bai, Nintendo guk eta Super Nintendo guk eta horrek. Egi izan, ez dut ditxuten atentxin horiek askorik. Be, bueno, egi izan, aspaldizoko urtietan egin nahi, no, jolazten hosti ardio izan. Ontze, konfinamendu gazazinei barriok hain imoten, bai, ordor arte gitxi bilain jolazten, Left 4 Dead, ala, No Shipping, eta listo, ja, galdutokin jota gu jokuen eta lan. Segire izan ja, normalin FPS era jolazten duten, alako jokutara. Eta ja, enfadata hona jorrekaz. Amen, Jose Miel, eta lur. Amen, Jose Miel, ia. Zemuz gara. Ez dakitzen entzuten badan, Twitchen hau zuzen, Twitchen hau zuzen dira, ez dakitz segun berbak entzunko bat izan. Bona, ja, muturu beltzek ez almozko, ja, muturu beltz. Entzutezu Jose Miel berretan, ja, zarren jozko, ez dakitz. Zein da muturu beltz? Muturu beltz da Twitchen dauen erabiltzaile bat, bai, entzuten da Jose Mielena. Jose Miel, zuzenan zaude, ja, fizinio erinkazu. Kaixo, fizinua. Da, lur zer, katu zantzu mine edo ze pasan datzu? Zer? Ea katuak jan dizun mila. Ez. Gaur... Eko katuak beste gauzetan daude. Etxe azpian dazkau zema katu lur? Amaz azpi, hogeita bost. Gutxien ez amaz azpi. Etxe handak hau katu kolonia bat flipatzekoa. Bueno, ba, sasoie da... Untxize jateko. Zta? Pitsa faldu dugu, lasai. Bai, pitsa. Bueno, nik ez dut faldu egiz esan emongoelek itxate beste bateri pitsa. Baina, bueno. Tu bai pitzauta. Ja, ipitzatuta, o? Ipitzatuta. Ia, men dino Andromedak alergizetako txola zerkatu eri edo pitziri. Eta ze pitsa, klaro. Kalderatxo bat akatnik zital, Discord iriki daiteke ordenadorian? Ba, eni ordenadoran hau. Bale, eta nola inberda, Discord.co? Ba, idari pez, Google emilio Discord, deskargaten zu aplikazioa, instalaten zu, da daia abante du, bueno, azkaskukaz eta lanakukaz. Baina galdera bat, eh? Esan. Ordenadoran zako aplikazioa da da? Bai, aplikazioa bai. Ia, lur, zelako haitxe klase da hori, kau egin dios, ez daki zelan duen azuntu edo zer? Ni duela hogei urte ja ordenadoria eta zero, da? A ber, aplikazioak etxe daitezke? Ah, bai, egia da, nik tipsen aplikazioak, bale, bale. Discord, eta hori nola egitea, olurrek erakutsi. Baina, bueno, petxat web bidez baldala egin, eh? Baina, bueno, nik aplikazio deskargatu badazpada, eta listo. Bueno, Andromeda dinosko katutxakur da higien duen animales irirako txola alergize. Otro ondo, e-mail horna batzen dut. Gira, eta nintzen e-maila jarri dut. Akintzatzen nola, no... Among Us. Amongol az, bakizu nortzut izan mongol, ez da, hori? Zeure haitxe da neu, ia. Haitxe eta laguna. Joda, mendako, bueno, ia, hau be... Telegram zaratukot, gamerantzeko negartizik ez dut ez gure ikusita, ia. Amen, dauz, ia. Esan. Bakizu, ze galdera egin dion ordenagailuak aitari. Zer.
A ver, robot bat dan. Eta zer jera entzune? Ba, ez dakit. Nik baiet, eman dira bazpare. Ja, hori, ondo, ondo, ondo. A ver, joder, ba, ez dakit, nola, nola, zeaten dutza. Ez daia, ez daia, ez dakit ze email, ze password eta ze histori jarriko. Ostia, txo, be, da mo ginen zen adimitxe soa bante, ba. Ba, nita, kom? Ez, berri bat ez teo, ben. Gero, zuk, tesan dolitxe zezu barrer, bai, ez zuk, Ya, egia da. Bai, guain gaina bateri gabe lehenduko gara. Bai, pizten zera jarri hori. Entxukatu. Ia, Discordan zeu zerba esaten bada hoien. Ez. A ver, gabon. Aupa. Eta gio, gabon, nire. Nosa zuaiz. Bai, zuaiz naiz. Bueno, gein kasu Twitcheko gentiri. Hemen, zuzenin gauzeta. Ostia, baina nik ezaka Twitch. Ez ez, barritxe, bai ni bai, neu nau zuzenien. Bueno, ba, kaixo, kaixo, da nahi. Bueno, gero, kobarren dote zeniko iru mila euro mongotxotez, mongotxote uneko... Vale, ondo, ondo. Ba, gitzitxau, kemen nahiko dugu, eh? Bai, bueno. Bineko dutena potentzu, kau egin dios, bada, nahi guen dugu eta mairu, gata mairu. Da, joa, semile iruz dugu eta mairu. Diru sobra nako eta zetako ba, pfff. Ondo, ondo, hola, hola biareu. Ia. Yeah. Ba... Bale, iru gauz, oin goz. Jokatzen zazia edo? Ez ez, oin bakarik gauz txatieten gauz. Bale, bale. Bai, ez ondino hostik itxi egiz esan. Ni deskubritzen nahi naiz, Discordan nula dan ordenadoria. Ez enekin. Ez dakit. Enekin eta ez dakit. Bueno, beste gauze batzuk ordenadoran seguro ondo dakizuzela erabiltzen, ba horren horreri bertungo zazu kailu gara. Zta? Bai, ara. A be, egia da hori. Pizte bat emongo txut. Zta? Arraina da kasu, zita. Zer? Arraina da berda kasu, hortu entzun dut, Aira, ba. Bueno, bizar kartzelara, bueno. Bueno, bizar baldi ma da, ondo. Gaur libre. Ja, yeah, bueno. Aira, ma. Vale, Discord. Deskargatzen nahi naiz, bi aldiz. Hau, pausa. Ja, zer, te balde da lez, ba, bibilera, ez da, ja, venga. Bonita ah. Betetik ibiliko nahi, ez da importa, ez? Ondo ikusten da, ondo entzuten da. Ez, zokuzules, bai, bai. Ondo entzuten da, bai. Vale, vale, ondo, pues ya está. Bueno, gitxin ingo berba, aparte. Zokuzun etxo, hamen txorradak txorradak esateko jente largaos. Zuk albasun esan, zeuser gauze zerizuek, ba, bueno, eskertuko da, eh? Beste batzuk ba, hau zuen txorradak. Txorradak esateko. Eta zei xorik ez espero. Ez ez da? Ez, holakorik ez. Bueno, ba, etxon, eh? Stephen Hawking inbitekot, hau bueno, zintxe dauk, hauen dios. Ondo. Bueno, baren jetxe txenike, bueno, tal kaso. A ver, nik hau zinez instalatu, nahiz lako administrada. Zora. Zerbilo hor nadoran administrada bezala, jode, etxo. Hortako bezer, Andri izkatu gizazu baimena edo zelan hori. Bai. Aia, ma, joder. Ez da nire ordenadari, Andri, anadari. Ja, ja, ba, bueno, bueno. Bueno, hemen Twitchen edaterik eta erretzeri badago, ez? Nengurote, ez dutze botako kuentia edo olakorik edertziarren, ez? Handik ez daiz, ni moskoren hori da, dagurduko? Bueno, ni ondiok ez, ni ondiok ez. Ni etxeko lanak itetorna, ni ja hartu dezu hori kalin batxo, eta hamen hau. Kaixo, entzuten hau zue? Bai. Ondo, pentsatu, ezkin bidea mati dira zu, eta partida bat jolazten ala inguduko nahi zoera joan baino lehen. Uso, ondo, zeitzea zu? Andromeda. Andromeda, eta nundik zatoz, Andromedatik? Bai, ez pasizo ditator, ia. Oriondik. Hori da. Blade Runner ditator, ia.
Aixo. Hemen beste. Aixo. Baduzu jarrita kamera ez, ez? Bai. Saiatzen nahi gehiena, baina ez geha oso ja joan informatikan gure txia. Ez, que ban nire. Bueno, zu bai lur, ni ez. Ba, zemi... Lur, ziur zuk badakizula nola jarri. Harry Potter, tia. Nik bai, baina instalatu behar da Discord. Ah, claro, es que Jose mi, ¿eh? So, era web bidez, es instalatu da, listo. Baina, ez dakit ze korreo jarri nun, eta ez dakit... Ez dakit ze korreo jarri nun, beh, ia zema korreo dako zuz, txetxo. Ba, ba daño gehiago, baina ez dut uste besterik era. Ah, claro, igual Gmailek ba jarri berdet, ez? Zara kusun jo, Hotmail eta horretako zuz? Hombre, zeure katzonro jokako e. Hotmail. Baina baita kontetan ez, nere Gmaila jarri beharko detela, noz? Zuren, aplikazioak eta mobilean Gmailak nik aizten dira. Bale. Bueno. Ikusten, enaiz horren txarra. Ni bakarrik engonde dut. Ja, eta horrein, jarriko dezu gaizki, igual jarriko dezu D, baino G, eta blokeatuko dezu. Inima du, jodanea. Nor da? Zure fan bat. Zure zer izan? Zema jende dakago Twitchean. Twitchean zuia zema zauzie. Ia. Mutur beltz. Bueno, Andromeda ez dakitz, ja berana igiriko esan da ben. Ni ez dut emetituko. Hori bada galdera, nik ez dut emetituko. Gaur ez, beste egun batean. Ia, dauz, Aldakur, Mutur beltz eta Andromeda. Bueno, behintzeti daztun da huinak. No, arkakuso, bueno, arkakuso Discorden dago, ja. Eta, jo, eta nire tuz borra zer da, nire kontua na, suposatet, ez? Ba, klaro, dan oki mitzen du, danatan, bardine. Esan nire kontua na, e-maila na, edo Discorden... Discorden pasaitxe, ja. A ver. Batzuetan, bueno, pentset askotan babarri izaten da. Neste robota... Ego gutxi... Ez dituzten, tio. Ostia, txo, emone hori zelan da... Zelan da berrian. Pasaitza aztu duzu eda, loko gozoiz errongo da, azta? Forgot your password. Forgot your password, baitzen duzu barriro besta sortu eta listo. Kanbixau. Ba, neule, satxi zelan bako txien, baldatu, eta listo. Esaten, imila ez da lexikiten, osea... Jarri nerea. Bai, nora jarri betu dira dut, tia. Eta Discord herri bat sortuko banu? Ba, egin. Pister, ba. Imila, edo zein izan daiteke? Edo zein, ez, edaritzezun bat, joder. Beti edaritzezun bet, jakitzeko gero... Forgot your passwordena hori erabida, gero... Pero normal, Twitteren bego... Jose Miel bat, Jose Miel bi, Jose Miel beren dela eta sortzi. Ia, txo. Zer, Gmail, Google dau, zeure e-mailekaz, sortzi servidore dako, zeure e-mailek bakarrik kudatuteko. Poloak urtutzen edian, haibeste servidore daolako, nire e-mailan... Ez, Jose Miel ezin eta berri, jarri, ez ditzen bat. Dauz, bitcoinek eminiten dauinak hor... Planetin euneko berreta marra eta beste euneko berreta marra Jose Mielen kontuke gordeten hor. Kudeatzen. Bai, hori. Odeian. Zuri Google kobrabelek itxu, ba, bueno, diroarek etxe zara. Bueno, besteek edo zer esan izakete, Baina hemen ari naiz, amonaz erekitzen zaiatzen, baina ez dakit, el rendimiento es lento porque tiene la virtualización deshabilitada. Ez dakit zer esan nahi duen horrek. Baina, pantai orain beltxan da, beltxa dago, eta ikuste dut kurtsorea besterik ez. Hori da Black Lives Matteren Among Usen deskarga zuela, benda. Black is beltza. Black is beltza! Dale, lur! Dale. Zankaitxo, arkakusito. Be hori, virtualizazioena biosan ibiltzara jolazten?
Ez dakit zer esan nahi duen horrek. Bai, eh? Ez, gauzi da, biosa alku zer den? Biosa, ordena gaioarena. Bai. Bai, zer. Bai, gauzi da, hor batzutan, bueno, ez dakit virtualizeten ibili basan zuzer, bai hor aktiben bide, virtualizeteko gurasun VirtualBox edo horrelako horren bat imini biosan aktibe bide izalako parametro gaitzuk. Enable, virtual, ez dakit zer, eta horreko mierda, ez dakit zetan ibiltzaren. Oh. Iruñe, timatu nauzu. Zergatik. Ez du lako funtzionatzen berriro Among Usek. Ba, nire funtzionatzen dit. Danakol no funtziona. Zago, listo. Ena izorren motza, kontua da blok maiuz piztuta zeon. Da ezin nula. Jo, benetan, da ez ara konturetu e-mailez hartukeran maiuzkulu esan zala idazten, mesedez? Ez, zeren tabuladorea eman dio eta blok maiuzei batea. Ja, bai. Eratzen barren oso fina dialako. Bai. Bueno, peñita, hemen gaude, a ber, nun? Bueno, zer, asko gara jolazten edo ze hosti. Nik ezin dut. Baina, a ber, zer pasatzen zaizu. Nusa, zelpazatzen. A ber, egin, zera gogoratxe guzu instalatu nuela zure pausoak jarraituz. Bai. Bueno, ba, ireki dut, programa zida, kontrolak agertzen zaizkitola zuriz, baina pantalla beltza. Ba, itzaldi? Erriro. Horregaz... Ez, kentzen dago. Ah, kendu da, boa, txabala. Horregaz segu zuzan, ezu hila paga, edo zer. Entzuten da, alda? Atera nahi sartu eta berriro, pantalla abeltzak. Ez que ez dut ordena gaioa berpiztu nahi. Ia, ia, ia... Inor badan pobri eta espadok Among Us pagateko dirorik, tranquillo guenok emongotxatez lau euro. Ez da pasetan, ez ebes. Kodea? Hora indikan ez gara, baina venga. Ia, ia, itxon. Itxon, mutur beltz da berbeda, niño. Katetu garkoko zuei, ia... Rokete glaueko torneon zuzeneko egin behar zuen edo ez? A ber, errepikatu. Mutur beltzetino, arkakus ontzako galderie. Roketele... Horritxone, roketele glau... Roket leg! Ondo oskatu ingeleraz, roket leg! Homre, lurtxo! Ia, ia, supetzen duzu hor roket leg edakarrela? Orain bai, Rocket League, bale. Bai, helene, imintza hor, Rocketek lau hueko, danian, buaaa! Bueno, hau zen da. Bueno, Auri, Rocket League, ingo zu zuzeneku edo ez. Edo, kokoan ez ezagun. Ai! Konektatu da, konektatu da! Zer motzioa! Zital. Zer. Zital, ez, ze azkenean erabaki nuen ez parte hartzea hori, egon eizelako atopea, iten gusatuta eta horrela, ino me daba la vida. Bale, bueno, ez daiz muturo beltz entzun basun arkako superbetan. Suposatu den du, baietz. Muturo beltz, ezik ez da puntetan. Erosi egin ditu dolako lamparat todo guapak, argiztapena hobetzeko. Aroa! Bueno, muturo beltz negar ez dako zu, arkako zu egia. Mesedez, egin zeu zer. Bueno, zer, jolaztuko edo zer? Bai! Bai! Bai, bai, bai! Baina, ordenadoran zaude? Ni! Ez, ordenadoran aurri, zer ba? Nik egin kutxela! Zer, kamara piztu, kamara piztu zelako, joder! Ez que dauka streamingen. Streamingen hau, txetxo, hondi ez entera. Eta dana ezin da batea? Beze guzu. Zure aurpegi politia ikustea. Bueno, ikusko zu beste baten. Zital, guapo! Eta nahi urraztu, eh? Eta ni nago hemen eta etzea urraztu. Bueno, jo, eh? Beti bez. Ba, bai, beti. Hemen gaude? Bale, a ber, sortu. Apoztu txen naiz, ia, zer. Sortu? Norkein dugu? Zuk! Ega, zein ikxortuko du? Lurrek! Venga, lur, venga, dale! Jokin, jokin! Jarraituko duzu izaten txutxega!
Jasta, jagin dut. Ez aitut entzuten. Eta kode. Ia, esan ese kode da. Kode da. Idatziko dut. Kode da. Isa, zeta, u, b, w, q. Eta, a ber, x, zeta, u, edo q. Q. Ah, pardon, ez izan, bai, ondo sartu. Ez izan barriro. Ez izan barriro. Eta isarekin leku bat, barriro. Zabarzu, telefono, Zimbabue. Ez, hori zaila gora hini. A ber, Isa, Zeta, Q. Bai. B, V, bikoitza, Q. Eta non da, Asian, Europan, de servidoretan. Sentitzen dut, baina baina esate dit, you are running an older version of the game, please update to play with others! Pues ordo, joan barzara, Play Store-era, eta eguneratu, baina egiten zaizkita batean. Asien, baina da? Baina zuten oso, eh? Bai, bai, jarraitu txutxada. Norbait da Israel. Ez, faltzua. Ez zer zaute, Asia? Europa. Vale. Arantxa nintzen baina aldatuko. Aldatu. Gero egiten dugu politikoena. Nola gaurko txen dut? Konfundizu nahi. Android edo iPhone? My apps? Maitane. Bai, entzuten ari naiz. Hor Play Store. Osea, mobilean bezala. Bai, nago hor, baina ematen diota mongaz eta irekitzen zait, ez dut ikusten... Ezkerran... Instalar. Ezkerran dako zu menu edo zen, hori hiru barrakoa. Eta dako zu My Apps, eta dako zu zen. Eta hor dako zu zerrendie, eta gertzen atzu zein dako zuen aktualizeteko edo zein ez. Gauzat, ez nago usten, txartzen. Ez? Europan, eh? Zerako txapatik. Bai, saiatzen egin, eh? Ia, beste bat konekta da, custom. Izen bat jarri behar duzu. Ondo zade... Hora izan behar duzu pantalla beltza. Nei eta izartzen, Europan eta kodea sartzen dut eta ez da sartzen privatu onzabiltzaten edo... Bai, baina berden dio. Nein jartzen dut... Hori da, zuratzen zuzuekon paga. Was not act... Bueno, sin más. Osa, nik... Ia... Ahi bada, ostra. Beste bat ditu. Ia, apunteko, nini barriro. X, Z, Q... Q... Bai... Q! B, W, Q... W, Q... Bai... Bai... Arribatan sartu... Neien hau ezpen. Txau beti lakotuz egun Europan jolazten genuen gauetan. Horregatik jolazten dugu asean. Bai, you disconnected from the server. Hoixe, urtein dugu asean da likto. Bueno, urtein lingu eta besti sartuko gara, etxan. Asean. Asean edo Nordamerikan berentzai baina. Ez que, Europa gauetan saturatzea. Lur gaixua, indula. Bueno, ia. Ostia, ez dut urtein hon dino. Vale, bueno, ya. Yo no es mingo suya, ¿es en suya? Asian. Vale. ¿Nork sortu kodu? José Miguel, da con su micrófono, Auri, Alejandro. Sortu de. Amara que te hago dios, esto es gara conecta batera bez. José Emil, txatxo txuten hostia bez, zer. Nola gauden, gaur. Ni galdutan abil, oza, ez tekit zer dut. Dio, berriz pantalla beltzen arrapatutan abil. Ba, berbi arazi berriz. José Emil, txatxo txuten hostia bez, paga internet. Interneta ordaindu behar da. Eta Among Us ordenaren, ia. A ber, zein dago egiten? Norbait dago egiten? Bueno, ez dara sortuko eta ala, venga, ya está. Bueno, zuk egin. Zuko egin zunez... Sortuta, ba. Zeinzeko digu. Bueno, bidaliko du, baina... C, U, Isha, M, Z, F.
MZ. F, Francia. Ah, y Asian. F de Iparraldería. F de Iparralde. Vale. Porche. Listo, amigos. Listo. Nada, ez dute zerbait aldatu, esa. Txutxega. Bai. Jose Miel, Horrendo interneta. Full HD, bai, audion. Zein gabon zai? Dolby Surround, ia. Ah, vale. Zuet. Bueno. Barkatu. Benetan, zelako niñoi tuitxekuen mutur betxek. Ze panorama, what the fuck? Ah, baina, ari gara gure aurpegiak ateratzen eta hori? Ez, zure arpize zentzure intzat, bada. bakarrik zuretzat, eh? Hau dizue, danon entzuten da. Bai, arpize, nire karretofonue, nire bakarreta. Toma! Han. Ez dokure hartik, inoren amoraten, eh? Ni ikusten... Nire buru ikusten duzue? Ez. Ah, vale, vale. Vale, vale. Kerrak. Zure atazitzenea... Mesedes, imini fraka jolazteko, mesedes. Kampuan nao, kampuan nao. Ja, bai. Bueno, ser Jose Miel, narriko itxen? Jose Miel, superlento, dijo azure... Audioa, kamara eta gana. Konektatu internetaren kablearekin, hostia. Jose Miel, ia, zer zauz, arkakuzun etxien, edo zer pasen etxin internetaz. Bueno, ni bitartean, edo animo. Edan, ze... Jau eski gortan nabi. Gaur ez da katardorik, eh, ane? Oh, baina beste zeu ez dakar zu? Ba, nik daukat... Bueno, igual. Nik daukat kubata egiteko. Bale, kodea... Ja, bai, kubata egiteko. Ze... Etxe, kodea samartza jo, Josi Miri. Uste dut. Zeu, ikza... Zeu esperatuta nago, eh? MZF. Ja, eskete zu, kornitatzen entzorret. Maitane berbiara. Ia, alza zui mini hor. Programa itxi eta ireki dutain bat aldiz, eta agertzen zai inner sloten bitxo hori, eta gero pantalla beltza. Ja, niri batzutan ere pasatzen zait. Ai, niri beti gertatzen zait! Jope. Bapu. Han, bai, ikusten zaitxuti hor, bidizun, eh? Oin, kamizoteneko pantai, ia. Ia, emisa zui Jose Milleriko dugu edo ze hosti. Bai, ez da? Ez que ez dakit zoratik lehen sartu den ondo, gero, oza, lehenengo gaizki, gero ondo, eta orain ez dago modurik hau altzatzeko. Arrautza jarri... Jarri behar da? Eh? Arrautza jarri behar da? Nola hitze abitxo hori, perezoso? No pegado este arrotxi bitxin aguruen. Oso perezoso, bai. Homen, dios. Horain agertu da hori oso perezoso, eta horain pantalla beltza. Ah, pues bueno, gutxiago geratzen zaitu. Orduan itxaroten dut? Nik berbiaraziko nuke, eta berriz... Baina ordena gai osoa? Ez, programa. Ez, zati bat bakarrik. Cabrón. El chistoso. Ahora enchenator, eh. Vale. Vale, bota bombi, eh, tía. Más que nada, bota con gaitu, tía, mira. Vaya bueno. Ya. Por inactivity. Entzuten alda... Bai, entzuten zaizu. Bai, entzun bai. Oso ondo eta azkar itxegiten duzu. Kodea emango diguzu, bengoz, mesedez. Bai. Eman diguzu, eman dizugu, ba, pero bueno. C-U, Ixa, M-Z-F. Konexio arazoak ditugu.
Barkatu atxelapena. Txaten badago, baina. Lase, lase. Teu, isa, MZF. A ver, emere, agertu zain mesu bat eta uste dudela zitalek esaten zuna. Plustak no puede usar la virtualización asistida por hardware para un mejor rendimiento. Verifique la configuración de la BIOS y asegúrese de que esté habilitada. Si está utilizando antivirus Avast 360, verifique la configuración del antivirus y blablabla. Baya, ¿zu no es eso? ¿Ordenadoran edo non? Nire ordena gai hor nago. Nordan. Eta, bueno, ba. Biosan sartu neta aktibe hori puta mierda eta listo. A ver, tableta daukat eskura, behar bada jolastu dezaket hemen. Bai, ni tabletak nago. Nire bai, tabletak nago. Bai, eske da kamera Discorden o zerre? Eta bueno, pues kamera Discord. A ver, segundu utxo bat. Kamera bat. Hau da, zelan da, Among Us-eko partidarik luzena... Jolaztu gabe. Es que, ya, a ver, bote ingo gaitu. Es que, bai, bote ingo gaitu eso. Bai, bitartean. Eta ma os minutu bat daude jolaztu gabe. Jolaztu gabe jolaztu gabe. Bai, jolaztu. A ver, bota kodea, venga. C, vale. Isha, M, Z, F. A ver, tu ten txunez, eh. Jolaztu bien! C, U, Isha. Vale. M, Z, F. U. M Z L Z F F F Francia F de Iparralde F de Iparralde F de Iparralde Asia Let's go. Venga, joder, venga. Andrómeda. Bota campora. Bueno, igual tú. Bien postorekin asko dara, baina bueno, igual tú. Bai, bueno, gero jendea sartuko dugu, ez? Osea, kanpoko jendea. Bai, bai. Gero ere jendea torreko da parte, así que, bueno. Bai, etxegata usurpa egon etorreko. Bueno, bai. Bueno, usurpa igual ez, etxega fijo. Ja, bueno, usurpa kin igual ez. Hostia, saldo hori? Nun, reaktor? Nonde koño zuten da reaktore? Eta kontrola tabletean nola doazte? Ya la sai. Igual. Hostia. Berdina. Hostias. A ver, mugitzeko, bai, eta gero gauzak ikutsi dituzu edo beatak bai. Bai, gauzak ikutzi dituzu zaizu erabili. Use. Hau bat desa. Kaixo. Justo jolasten egin gaintxe, baina, bueno, tita bukatuko dugu. Kaixo, kaixo, nor da bestaldean, bai, esan erantzun. Kontuz bate bat dator. Ezeko detenatu? Ai, ostia. Konpontuz hori, Jose Miel. Hau, ikusi. Ezeko ikusi hau? Hau, la puta, ya, no konpontuko, tranquillo, Juan. A ber, zita, litze egin ondo, koño. Zeran dori? Batuaz. Batuaz, Mercedes. Nor gaizoa traumatizatuko duzu, Ai, bala, ostra. Bentan Andromeda. F, Maitane. Ah, Maitane. Bueno, bani topa dut, hildako bat topa dut gidatzeko lekuen alguen. Ah, navegación. Gidatzeko? Ah, navegación, vale. Bai, navegación hori da. Orduan... Izenak ez dakizkit, eh? Eta hori, niari nintzen betik, almazenetik nijoan goraka. Eta hori, han aurkitu dut, kafeteriara bidean. Andromedari kostatxonaz, konektaten eta hilin zuhi lehen gube. Hori da. Potre piz, etxo. Zerratu da, kapaxo. Bueno, zer, nor. Hard life. Hala, venga. Ni bakit, zital ez dala zeba, duden bakarrik elektrizitatean, txoko baten, eta ez dira. Ba, ez du zinetan, ez da? Ez du zizeu, nire online nahi ikusten albuen, edo zelan dari. Amazan. Hori trampi da, eh? Amazan. Bueno, zer. Hori, barkatu. Aizue, txetxe de letxe, ere am... Aiz, txetxe de letxe zuetako bat da, nor da txetxe de letxe hemen? Txetxe de letxe? Atxutxe da? Ez dago, ez que, bari naiz begiratzen Twitchen, eta... Txetxe de letxe dago Among Us jolasten, ez dago partida honetan? Ez. Eta zergatik ez dugu egon bidatzen. Egon bidatzen? Azta kegualako, nor da, guapu da? Azin da? Zera... Gure txatean dago Telegramen.
Gamera un txikoan. Bai. Claro, dauz, ogei mi etxat, bazken inor ez da enteraten zein diren. Hostia. Itxusia da. Hori, ez aiozu teza jartza kamara. Ah, teskan aldo. Bai, zuri galdetan. Zeratik ez duzu kamera jartzen. Bueno, enjot. Hostias, hijo de... Ay, qué bien. Hombre, hori ez. Cago en Dios. La puta madre. Si tal hizo oiek, tío. A ver... Ay, barkatu. A ver... Nik esan behar dut, negola, kameretan eta ikusi dut txutxega sartzen alkantarillan. Zexango den, duai. Venga. Bueno, agur, txutxega. Barkatu zeta, barkatu maitane, ez zan nire intentzioa. A ver, ez bada... Besteari esango diot hiltzeko, ez dakit, no se. Bai, bai. Bueno, baie... Txutxega, ez dakit zenbat bota zinu. Guztia, ni neu bozkatu den egun bat. Baina txutxega ez real, eh? Bueno, arrotxapik... Moziken arrotxapik jidudako zu, ez dakit, txin. Ia, oin zer inbidu, bale. Guk alduz egin honek ez da? Honek... Bai, misioak bai, baina sabotajea konpondu ben. Ja, bale. Ah, eski, kriston barra gurea sartu zait. Zital, hasi denian... Ostia, puta! Ia, hemen ze koño bidat. Arpajo. Ah, horrein konturatu nahi zerbaitetaz. Vale, listo. Jose Mil, tranquil, injo neuke, eh? Injo neko hori. Ioan adminera nuen. Ui? Zita, zer... Zer? Zergatik ez daupazu kamara jarri. Ba, tu itxena bela konzu zenien. Ai? Uau! Ki... Txusti! Bale, kameretan ikusiet bonsai hiltzen. Kago la puta! Kasualidad ez izan dut, justo ene onbiratzen montu urtean. Jode, baina ez nahi gixan ontsa guazen, la ostra, nabina jendean bilen batetik bestera, ez txotin hortu batzen. Nik beldurran pasatu du... La ostia! Jose Mielek. Bai, sentitzaet, ez zai gustatzen kameretan, no, tia? Baina egon nahi. Egon nahi. Galduta era bat, galduta! Partidatik atera naiz, beraz... Zer ba? Sartu berriz? Sartu bukatu dugu antzen. Kode berdinarekin? Bai. Botan kodea, Mercedes. Non jarri da? Asia. Ematen badiozu geziari ezer jarri gabe, berez sartzen zaitu azkenekoan. Vale. Bai. Blue Stacksen bai, nire behintzatu bai. Ez, hemen ez. Ostan ziren, C-U-X-A-M-Z-F. Dei parralde. Aurida. Zaiatu nahiz konfiguratzen, nora hitz da, nire... Konfesador de flujo. Ze pena. Jose Miguel. Tesasa, tu kontea. Lur. Venga. Bai. Zo Andromeda, ze gamer klase zara, eh? Among Us ere zintzuna jolaztu. Ni nahiz txapuzera, zeren ni jolazte dut kontxolan, eta ordenagailuan edo tabletean jolazterakoan, ba puta pena emate dut. Jode, ni mapa irekitzen dut. Hil beharrean mapa irekitzen dut. Gauen, sos. Eta saiatu nahiz konfiguratzen marabila hau erosi nuela Ameriketan. Zer da marabilie? Tableta? Ez, bueno, tableta ere. Baina... Zera, nola itxera, mandoa, agintea. Eta ez du funtzionatzen, jokoan. Irekidez, publiko jarri ez. Zein da kodaz?
A ver, ni caldera badaukat. Sí. Orakulu da sartu da. Bai, esan. Horein, kamera daukat eta ikusten zait, baina nik ezingo detik. Ez zaitzugu ikusten, no, nik bintzaten. Teresa, zere buru gura basun behitu altzu hartu izpillo bat. Bueno, venga. Txorrada. A ver, Asian. Horein ikusten zait? Joan, igual ni izango naiz. Ateak hona ezta zehon gorein. Bai. Nik ikusten zaitut. Ah, ikusten zaitut. Nik zuek ez. Este. Ta... A ver, esako, mesedez? Ahí. Asian, C, U, Isha, M, Z, F. C, de Cuba. Cuba. C, U, Isha, M, Z, F. José Miguel, ¿ser sea? Es de tu lertén. Hasta el origen. ¿En el lugar? Ah, hostia, vale. Chicos, venga, dale. Venga. Eriotxa. Eriotxa, mango dicho. ¿Ser en vida asesino, usar el Nico? Bueno, ella. ¿Dónde a él? Vale. Mi padre no era asesino ya. ¿Tú? Es. Caca sarra. Sí, verdad. Cita Lil. Es. Tesari justo toca de hecho. Están a asesinia, orduen. Está aquí, ser en Miden. Se metí tocando de hecho. Ay, hostias. Condos, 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 condos. Ay. Uy. José Miguel, la cuota es de ti. ¿Eh? Ya, chori, compondo, ori. Joder, micrófono ahí. Vaya, no sé qué está tu da, men. Ilgarete. Ya se me ha tomado de miedo, bat. Bi, bi daude. Baina, hiru hildi salda batera, edo zelan duari. Bai. Zein izate bozkatzen? Tipo sekta. Ez inti esan, ez da inti zako agazirik. Jokuek, ez da? Nik uste ez zitzen dela. Nor? Zuk. Ondo goda, antzik. Kalera duen niko, venga, dale. Hola. Listo. Oso ondo Andromeda. Txistita Andromeda. Erretxa izan da, egia zona. Txartuko dugu bi random edo... Bai, igual obeto ez. Bueno, ez dakit. Nazutena. Bai, eskaten, kertu. Txartan bai, jugu... Gira tira, dugu baina, bueno. Gauzatxo bat. Bestela? Sí. Jose Miel, ia mikrofonoa derosi. Ez da entzuten, zer nio zuen. Agian mugikorrearekin konektatzen badira Discordea hobeto entzungo zaie. Hori da, konektatu mugikor... Ai, ja ezakit hitz egiten, barkatu. Jose Miel, ze zau zitzen, trap! Trap euskeraz! Trap, bai, lokendo. Loken trap, ja. A ber, tesa. C-U-X, M-Z-F. Bueno, isa. Ala da bai. Ala da bai. Tú me dejaste de querer. Vale, vas al tuco de tu bi random. Itxoin, itxoin, baina, Andro, maitane, ez duzu esan, txetxe, hola, jolasten. Bai, baina, uste dut beste gauza batera ari dela jolasten.
Ah, vale. Naziran Twitchen agertu zei da Among Us erari zela, baina gero sartu naiz eta beste joku bat zen. Lastu mozano, vale. Bueno, zer, a publiko minxu ye, vale. Bai, ez que jartzen du bere misión Among Us dela, baina gero Krunker izeneko joku baterari da jolazten. Krunker! Krunker! Ego etxega etorri behar da, behatzen zamo gata, baina ez da. Pare bat partida gehiago geratuko naiz, baina ez gehiago, eh? Bihar oso goiz esnatu behar naiz. Bueno, etxega amaika tapiko, ala ere sartuko. Bueno, venga, kendia sartuko. Eta orduan, txutxega izuel. Bueno, ia no kemantez... Izuel, ala ere uniformetasun gutxi dago hemen, eh? Jarri behar dezute deno, arrautzerritu bat. Arrautzerritu jarri behar da, venga. Bueno, arrautza jarri behar da. Beste la exigitzen hasiko geha. Nahi. Al, listo. Beste partietan bota izan dugu jendea. Desberdin jarri behar da, zikietu zikietu. Ban... Nola jartzen da hori buruan? Iván, qué traño. Siento que coquise en el trasero, y ya, listo. Te salí barcas de fallo, bueno, Jarredo ya, veña. Te salí barcas de fallo. Bueno, venga, Amon, ¿está? O sea... Venga, ya está. Venga, listo, Mario... Venga, Mario Bros. Mario está Luigi, venga, dale. Bien. Te salgo, se sacó su micrófono a mar metro de atrás. A ver, ser. Urru horren entzun dut zupia. Epa. Aupi. José profesional, eh. Joder. Bueno. Ose, non coño sartzen da hau. Jakin ezazue, lehenengoa hiltzen ban naute, hori da Landet hiltzailea dela. Bueno, kakusito nik ere mania dizut, eh. Simon era nau jolasten, itxaron. Konzentrare mine. Baina lurrekin zaude jolasten, así que... Lur is my friend. Bai, ez lur. Bai. Hala, bilz izan aldabatea. A ver, Mario, fuera. Gorputz bat aurkitu dut. Ez dakit zonaldean nola itzen dut. Goaldean. Eta orain ikuste dut bi daudela, bildako daudela. Hala da. Nik uste dut dela zital, ze lehen entzun zaio esaten agur, Mario. Betida zital! Jauin, tio. Baina gartuko gazta, sortzi bota zinuen hori. Venga, venga, pipa, pipa. Venga, dale, dale. Oida, eskoa, estarra joron berroetan, what the fuck, a bitch, yeah. Snack, venga. Sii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 i
Ia dino, muturbeltzek arkako zuentzako mezue. Lehenengo hitzea, landeten modus operandia da. Eta geho, oi. Azuzenean zauzeala? Bai. Ah, eta kusto gutata. Ez edo zimini frakak. Eta hori, eskara gabiza. Ikusi edo norbait, Jose Miguel horti baina ez dut, oza, izan daiteke edo ez. Ez dakit, zakate dira. Izan daiteke edo ez, ona, eh? Ez na. A ber, esan nahi, tortik ikusi zaitu. Ja sta. Ju, dinetxo bestiek. Tutsa idea. Ju, no, ju. Galetza gatik. ¿Sabes? ¿Sabes? Tengo la tarea de la basura. Y a Norbo te ha suyo, José. No, listo, ya sí, David. Carmeti, bai, si da da, hasta aquí zera. Andromeda. Txutxegak ni lau gaina, kabroia. Bai, tarka kutxera hil lehet. Andromeda hondik aurrera beti. Andromeda hondik aurrera beti. Beti da gara. Ez duten hau lehetzen da... Ai, gen bota bardez, hau. Kabarero, hai un pelo, mi flan. Si es de huevo. Ui, ata zait. Sin comentario. Bixo hunde? Bai, sartu hartzaz... Tegu? Lan deza bizar gorri? X, M, F. Bale, mi esker. Bale, a ber, bat biliko da bosei, zantzizatzi behatzi, esan bargea, falta zin falta sartzeko. Bat falta? Ni. Txustiak. Huevo frito en la cabeza de banero. Bale, txusti, eta bizar gorri konda. Jo. Norbait gehiago falta da, join. Eh? Igual... Chida, ¿es? A ver... ¡Qué fuerte Chuchega! Chuchega va, ¿eh? Join, a ver, ¿Landez junta? ¿Landez y Bai, yo anda, está aquí. Bai, me ha chuchiqui bateu quidao. Hostia. ¿Taguero? Ah, barrera conectada, ¿está? Edo es, edo barreñada. Hostia, buguea todo. Ya está, beati gaude, ya está. Ni es nago, ¿eh? O sea... Txartu sartu da, ez dakit, agertu da menua raro bat. Ez dakit, zen leitxi. Oh, dirten naiz. Eta nire bai. Bai, txartu doa hau, eh? Txartu doa edo baten bat hau, ja joko arrotik jolazten, jentik kanpo arrobotaten. Hane? Impostorea. Bai, impostorea jolaztu horretik. Gitzar realen. Badeukat kodigo, eh? Gauza bat, baloratu duzue... gamera un chico discordera pasatzea. Osea, es que jende askoz gehiago dago hor eta pena bat da banatzea eta ez batzea. Ja, arrazo duzu. Ah, bueno. Gauzat. Bera, ben jentik folletzen du, orduan ez dugura gombestik hasia. Nola, nola? Ateazte azte denok. Aterako gara. Aterako gara. Venga, va, usted ningún. Ese es, es que... Ah, ah, batzu baso de la barruan. Sartu naizko de aquinta ez egon inor, horratik adetu ez. Bai, ez da, bigarren nago. Aterako gara edo, bai. Bai, bidali dut, bidali dut, kodigo, jode berria. Ingote nada, miñi, zitelen aurretik... Ezin jai, miñi, eus. Aulan. Iruñe, orain bai utzi dit tabletak kodea sartu gabe partidara itzultzea. Ui. Oito. Ba, nahi zitutzi. Bueno, zer, ingo zuie joko edo... Bai, kodea... Biskorren dago. Baina... Jokin, aterako gara edat jarriko politiko izena? Venga, ba. Zintze, hau, hau da, UFS hau? Bai. Bai. Vale, ia. Vale, no nariz es... Ah, ya incluso tu código. U, S, U... S, A. U, S, A. Opa. No lo voy a dar dudu, ¿eh? Va, hice nada, tú no te. El Discord de ti que se apuntó. Vaya, vaya, voy a dar tu da. Ay, nere verdad. Está aquí se pasó. Nere, ten site.
Bueno, berrinda. Berriz ere sartuko naiz. Bueno, zerbait interesante ni pasada edo... Es... Kode bera da edo joku bera da edo berriak sortu duzu da? Berriak. UFS hori. Discorden dagoen. Vale. Discorden dago. Vale, biatuko. UFS BDF. Ahí está. Asian ere bai, ¿está? Bai. Nere impactua ba, arkakuso. Hau jendea goleten bideoan iduzina jartzen en plan ya está. Bai, toma. Bai. Ego elegidu ese. Nice, nice. Es que ni orain arantxa tapia nahi. Horregatik esko da. Eta ni Mary Chivite. Mary. Maroya. Chivite. Chivite. Ahí. Joder. Hala por ahí, popati. Bueno, en jod bat. No hay tonto bakarra mapir bigir de buena beti. Ez lo sé, ni ere. Eta enxin buruz akit mapa bengar. Venga, ya, venga, ya. Nik ez dezia behiratzen, ya. Xamixak, bakarri. Ez pa hosten ikutu, urrun egonda. Erosoagoa da misioak irakurtzea, zerbiratzea irakurtza baino. Ba, iru bai baina. Bale, kamaretatik ikusi dut zuzikiu hiltzen zital. Hala. Hori oso esplizitoa izan da, eh? Bai. Benetan, bez nabire komentari berriak. Bueno, agur zuzikiu. Prende sin tu huesan si tal impostorea denik. Joder, beti neu, edo neu illelen, edo neu kanporatu. Bueno, estimeri diru vueltateko esan guatxate, eh? Onda. Benetako unanimidadi onda, eh? Oh, oso ondo, Jose Miel, eskatrik asko. Oso ondo, Lur, oso ondo. Osa, baina nik ez dut hil si tal. Nik ez dut hil. Bagrasizek, ia. Hostia. Mi batzutan gertatzea. Hemen txeko. Ia, zagoatak. Eta, hakeatik emendik, eh? Bai, neu, ia. Be, fantasmi nahi, ia, etxan. Hau bintzot. Hombre, fantasmia, pues, alanta. Jaiotzetik. Obina da, fantasmina da, gane da, un niño batakotela. Txartela. Txartela da, ikinta ekine... Ouch. Droga... Ouch. Fogokoena. Eta droga gorra, bai. Administrazio nire zartzen nire nintzala, urdina topau, tandromeda topau lurrian. Bai, nirekin. F. Hori da, zuet horretzatetik. Baina, bueno, ba, nire nire izan, zu ikusi, baina nire nire izan. Ja, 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 bai, bai, bai. Bueno. Navegazioan... Bai. Bai, navegazioan nire egon txustikin. A ber, hitz egin nahi duela lurrek. Gauza, lehen esan du zuzikiuk bera ez du lahil, da kamaretan ikusi eta arantxa berarekin. Epa! Leoneko mixelako memorizatako. A ber, arantxa. Venga, arantxa. Metro kotxoekin ez du bali. Boa, txabal. Ze begia, eh? Ja, bitu, pa. Ba, hau imposible. Ai, barkatu zexan, eh? Botazek duzte lan ere kulpa.
Ba, mega crack. Txalo bero. Baina izan da, bai, pasatzen da. Oso ondo lur, txapeldun. Benetan, Jose Miel, benetan, eh? Flipa, flipa. Seguro se Jose Miel da. Hostia, hemen nivela dago, eh? Estaren aurrean, eta jundaz korrika. Eta gaixo hau zidez, zitakikin, bueno, zitaren gorkuzak. Dani beti nagoa, nire horrek. Ai... Hola. A ver, Josikiu, itzein, itzein, zein dezu? Kasute. A ver, odola, orain dikan eskuetan duzu edo garbitu duzu ya. Mi? Ez aitzen txuten. Nik ez zet ignoribil. Ez, deshuesatu duzu ongi. Nik arkako sobozkatuko. Gaixoa landet, begira, nik landet, osea, defenditzea. Baina Susi izan da. Eskerrik asko, arkako, eskerrik asko. Arkako, zuzien jesure, zeure nike? Nori zango da. Nafarroako presidentea. Meritxu bait. Meritxu bait. Jale. In Nafarroa we trust. Yes. Jo, gogoratu dut aurrekoan... Dire horren egin dut. ...minan batek Rosa Diez zeukan jarrita izen bezala. Bai. Bai. Bantxe sartu, leizte sartuko. Etxe ga? Etxe ga, bai. Esan dira iritxe gala etxera. Así que tita unos de lugar. Ni que se siente usted tico si está... Es algo madurek, hago y está. Movía quien va a dar, es... O sea, de nada matera. Va, ah, ya, de nada matera, es. O escala es sin, ¿eh? O sea, acusatzen ban hau zute, barrezka eskatzen. A ber, Andromeda zeon erreaktorearen atean, eta nirekin egonda medikuntzako horretan tubitoena egiten, joan da, eta ni joaten nintzen elektrizitatera bidean eta topatu dut, eta justo agertu da hortikan, betikan etortzen gotzai. Bai, osea, bueno, Maritxi bait, ez da horrela, ni betin entorren, ni gasolina botatzen entorren, eta zu ikusi uste ditut hildakoaren gainean. Karo, etorrekin entzen nintzen. Eta ni reportatzena joan naiz, eta zu antzinen, orduan. Ni hari nintzen, nik hartu dut, bueno, ni gasolina botatzen ni joan motorrera. Eta betikan entorren, eta ikusi uste dituzu, hor, urdai azpiko baten gainean. Baina Meritxu bait lehenoka apuratu. Eta reportatzera joan nahitzen nian. Ez, arroxa zegoen hor, Meritxu bait, in the middle. Baina lehen... Eta saiatu da ni akusatzen. Eta saiatu da ni akusatzen. Mui upna style. A ber, baina nik lehen salatu dut eza, nire aurrean. Bati dau. Bueno, jarraitu zazue. Jarraitu zazue arroxa. Jarraitu nazak, hiltzailea izan ezik, mesez jarraitu. Hori da, jarraitu zazu, ni jarraituko dut. Hiltzailea zarelako. Bueno, zaitu zain. Nik ez da. Hau ikintasuna, eh? Arkakuso norbitildu lako. Ya estamos! Arkakuso mota dute, xa, hori oso txusia legoke beha izango bali. Bueno, espero dut,
obituario bolita de gente. Vale, choin. Arcacucho y ya. Vale, Segon. Vale. Bueno, a ver. Almazenian, goikaldean, justo ikusien, posibiel, hortik etortzen. Es que bolsai ez da zen egin zegoen. Barkatu impostor, zer diozu? Osea, Arantxa Tapia, gezurrak esaten oso ohitua zaude, baina harrapatu zaitut. Hala. Nik deno indituta. Segitu mela egitea. Jendea pasa da nire ondotik. Nik uste Jose Miel dala, ze hortik etorria. Bai, guaitz da, nipa. Osea, nipa, nire egin. Arantxa, nire egin. Buah, tio. Arantxa, barkatu. Es que zita oso isulik da, oitza. Osea, Dabil, ez dakit esan da. Zita nita dao. Ez da oila, ez? Ez da oila. Ez da oila. Ez da oila. Nik leno inditut asteroideak eta jendea pasan egon dut. Bueno, probak egin, akuko, bitartean. Hombre, hola, iraziko? Bile. Nork esan du ni nintzela? Non da honire obituarioa? Lurrak esan du. Ez Jose Miele. Fijo Jose Miel izan dela. Lur, nik sinesten dizut. Presiopean esan duzu zinela. Ouch! Ouch! Ja. Ouch! Baina zuari zarete hortikan. Hankan. Guk ez zintalara. Ouu! Non dago repos, hemen. Juz. Bonsaik ere gauzarrokatik. A ver. Zital nire aurrean irten da alkantarillatik. Eta zuen atzeti joan, naiz? Ea ikusten nintzen dut zuen, eta eskerra jarraitu nahu zuen. Eta horla emergentziko lagin dut. Horban, Zital? Hala. Esan ditu eta xeatuta, horre isilik joan. Eta nik esan dizuen nire dintzela. Ba ez. Eiparkak usta Jose Miel. Autoinkulpatu, ez? Bai. Cabroina. Zital. Bueno, venga. Azkena. Azkena eta onena. Oera. Bani, azkena eta kubata. Claro que sí. Nola? Azkena eta kubata. Bai, azkena eta kubata. Reposo dago la bedo. Ez, lasai, gau guztiak gau guztiak. Gau guztia. Bai. Nik bilar behar zizar ditan dakaten saio. Bueno, ez da oso gaitzu da, sei. Gire, sei. Bonsai, zer egin dit? Nola? Zer egin dit? Ala Amerikan? Zuk hartu duzu eta zu txekiatu zela. Eta ni zer egin dut? Ez naiz impostor. Baina horakoak bileretan esatu nia, eh? Oain eta. Jope, F Arantxa. Elektrizitatean. Norbaitek ikusi du norbait ateratzen medikuntza tokitik edo komunikaziotik, zen ikuste dut atera dela alkantarillatik. Ni medikuntzan nengoen, eta ara... Bueno, ni medikuntzan nengoen, eta zegoen, Jose Miguel, bueno, lur zegoenan, eta ari zen bere gorputza eskaneatzen. Eta ni irten naiz, eta gero bapatean berak esan du ea gogoratzi digu non ote zegoen, galdetu digu. Eta zuk esaten duzu norbait irten behar dela handik. Zakit. Baina eskaneatu baldin bada. Karo, karo. Bueno, plantak egin ditu. Impostoriak ezin ditu berak egin, ezta? Probak. Impostoriak ezin ditu. Ez, hori da. Tareak ezin ditu egin, bale, oso ondo. Barduan, Jose Miel ez da. Eta ni ere ez, beraz, nor da. Eta ni ere. Nik emondo botu. Zergatik ez. Iari nintzelako beste, tu buena egiten eta zendu dagoen. Boletzero, ez da pasatzen Afrikatik. Zergatik ez. Nik eskapen. Zergatik ez. Al azar. Boletzero, nintzelako.
Zer gertatu da? Zer aso, eh? Zergatik! Bixilek egote du. Epa! Zergatik! Zuuu! Txabal! Oso gaizki, ez nago pozik, eh? Ez nago bat ere pozik. Txustiren eriotxa mendekatuta. Mi esker, mi esker ekipo. Uy, uy, amendau. Ay. Hasta aquí taiten. Aún no quiero. Bi es... Justo te gusten ganera. Rip. Mary Chibit. Aurkitu dut, arzakuso, elektrizitatean. Etxanda. Etan, Hilik? Zuzikiuk egin du parrez, zakit. Eta azkar boskatu. Eta azkar boskatu du. A ber, zuzikiurekin probatuko dugu. Venga, va. Hala. Hace familia, Tesa. Hace familia. A ver, baina. Me ha cerrado. No con la tamarantesa, va. Es nice. Es que usted gusta esta itseite. Ay, amante. Es tan, es tan. Mire, Tesa, que es Nahuil. Pero bueno, bat gitxio. Bat gitxio. Ya, se mierda, no. Justa es la vida. Da, ya desia su lautzi itseite en lur. Ez dizut tokatuko. Claro. Es que parre egiten da. Da gor zirkulo en ya da respeto punto da. El respeto punto. Ay, es que ni qué cara. A ver, Mikel, vaya se nos sacará que usted dizkio zu. Respeto a gente como vas tú, güey, tío. Ya. La sai. Hau ez nintzen egin. Ez dakiz etxik. No, komen hau. Zer dari? Alarron ba, sabotaje bat egon da. Ia. Egon da justo... reaktorean. Bueno. Banik... moratu da. Bostkatuko dut, zital ez dut uste denik. Ikusi nabenean nire segiten saiatu da. Ai, kabroiak. Ala da, bai. Nintzen. Ja, claro. Eskapa da galanta, eh? Geratu da, oso gustora. Alde erdian izartu diotzen da. Victory. Osondo. Guturu belzetin jo, aguantatu! Beno, guapos eta guapaz. Nipa noa. Bueno, ánimo a pisar. Gabón. Bia el mundo guztia y okotemia ikustera, eh. Baina, bidaliko dice guztu churroak. Bai, Bilbotik. Hombre. Vale, bat, churroak erosteko. Venga. Bueno, nire banoa oira. Agur, agur. Ondo loi, Lur. Lur, bazoto era. Ol estarra doi, joa. Benetan. Orduan, orain zure aitak galduko du guztia. Bai. Zuleria. Bai. Zuleria Sherlock Holmes. Hombre, zara... Jobea. De boz. Benetan. Zara makinote. Watson. Zuleria Watson. Bueno, ez a Gabon. Gabon. Ondo lehin. Gabon. Bai. Venga, txoa, gamon, horregizta. Ah, ostra, barkatu, bai. Inizio. Bostu urte beranduago. Antena 3-eko Among Us, ia. Baina, bueltak emoten, mapariguro. Antena 3-eko Tomekatako gordiko... Hala, Jose Miguel galdu dugu. Hala, Jose Miguel auta. Jope. Zer, urtengo gara edo? Ez dela, hiltzen dugu. Osa, hiltzen dugu, hiltzen ditu hiltzaiak edo. Vale. Hiltzen ditu hiltzaiak. Nor da hiltza, yeah. Nor da hiltza, yeah. Haiz, hostia. Hori EH sukarra da. Bai. Nor da hiltza, yeah. Ez dakiz erra la epa, yeah. Ez da? Hala, kusuzer.
Bai, hori da. Egin dela dan orain baina. Baskaneko disko bizek total honetakos. Zer, zer? Atxe zukarren azkaneko disko bizek total honak dizela, oso honak dizela. Bai, gitzen zuten da. Hanik ez dituten zuen. Oso guapo. Baina, purtsu, popero hau eda bai, ondo dago. Bate zer hori dekon aspaldi koloreak, hori. Bai. Ah, bromeo, jona. Dale, sabotaje bat ondamen, ia. O si gente. Ai, ai, ai. Zuene, gorpo hartituko zuten oiz bait. Pregunto. Usain zen azten denean. A ver. Gura ukupan dudot. Ia, beste sabotaje bat, ese koño dao, ia. Venga, listo. Ara. Baina, benetan. Hostia. O sea, Cristo. Hilta utzu azken segundoan eta hilabaitu oxigen, no? Se pasa da. Kampura. Oso ongei, txusti, oso ongei. Landet, hola. Hola, ekipo. Ba, geratu nahi zuen. Vale, listo, sartu, eh. Hau bera da, ez? Klabe bera da. Bai, UF. UFA. UFA. Horain baina izelan mehu itxibite. Zergati, eh? Ah, gorri. Oderako. Bat falta zaigu, ez? Eta arrozarekin. Ni neu, ni. Ano ya, jazta, jak. Venga. Giar guiar. Zazpiga? Bai. Igual gutxi erri. Ni impostoreko. Bai, di impostorekin gutxi. Sarraski bat izango. Bueno, etxego antxartuko, así que zuela. And Chuchega is going to be real. Uh-huh. Hmm. Uf, hemen matematikus idot. Vale. Egonda... Egonda txusti goiko... Goiko motorean. Eta? Zeronen... Azu? Azu? Con eso, ¿qué? Ah, vale. Vale, txusti ya dagoela, pentsatzen un txusti bizi, jarretan zuela eta egonda goiko motorean. Ah, vale. Ah, eso, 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 eso. Vale, meritxe bizi junto xatu da elektrizitatean. Ni goitik eto... Ni? Ni gozo zuzika geldi. Zuziku geldi ikusi dut hor, honen sarreran, vigilantziaren sarreran. Bueno, pixka beraxeago. Kruze hortan, hor kamara dauden leku hortan, pixka berago geldi. Erdi erdian, keta parada. Lanean. Erdi erdian. Ba, lanean, itxe. Vamos. Ba, bueno, eso, zungor boskatu dut. Nik uste, direla, landet edo, edo jokin. Ui. Joder. Arkakuso da fijo. Zer, eske... Zesan leheno ikusi edmixoak iten serio. Zer, nabaten zuen serio. Joder, bani bide erdi-erdian topatu dut. Oso urruti. Misoak iten. Galdingo dugu tipo, baina bueno. Ez ez beste leku baten, baina ez ez ezer... Osa ez ez txarra, eh? Ez ez... Zani superkontratzen, eh? Hori, hori izan dut? Bueno, hau mi hartin jot. Ah, bueno, ikusiet nik hamen bat ematia. Ikusten! Lande! Joder! Ostia, ba. Lane da rein duzu, eh? Porque ni autoenzierra bain naiz, almazenian. Ezin gara urzen. Sabotea dut almazena ni bertan eguela. O sea, oso rein duzu. Jarriko egu publikoa edo... Edo impostore batekin. Impostore batekin. Osa harri publiko. Edo batarekin. Bueno, nire... Bale, barrokako sortu behar dugu beste gara bat. Ba, eske, etxe gain txerartuko gala ere, osa, zorti izango gala, Ester. Ba, harri publiko arduan. Etxe? Ba, harri publiko. Edo, ba, pare bat. Salta egitezen la pare bat eta gero ya botako ditugu. Hori da. Hori da. Arrota frigituak inez. Bueno, ba, esauten gara elkar. Ia sartzen den norbait. Arantxa Tapia ere, badu...
Badako. Nintaka, nire kaskoa. Ba, nahi biluzik atatzen da. Eta beharrezkoa da, ez tonterik atatzen, pero... Jode, tamen beste badago... Nirean ere biluzik zera, ari zaude. Bai. Zein? No, biluzik? Arantxa. Ah, nik ez, nik monoa dakar. Ah, nik ez. Eta kasko edarra. Bai, metroa egitearen monoa. Batzutan blokatu egitea. Claro, eta kaskoa beharrezkoa da, zen, imaginatu, estunderia baten sartzen atzen, eta zulu bat egiten dela. Zita lago bilutxik ez da? Roro noa soto. Egunerokoa. Ah, ez dakit, ez dakit. Beti biluzik. Bajon. Pues nada. Bueno. Se les cae. Oh. Epa. Bonsai topado tinge, bai estotik un señor albotik. Alcantarilla. Debo el sangue nahi. Ez ez duztertan. Nork reportatu du. Ni komuna nahi hau txena torrelik. Uuuu, zital. Bueno, ba... Ni paio. No ni zanda. Bueno, lere, ez nahi topatu inorrekin partian, eh? Bez, ni lan detektin baina... Nun zen, zital? Asikerako lekuen, goizen. Kafeterin? Ni kausaz diot, arantxa da. Nik tesa gomantza botu, eh? Nik arantxa. A ber, gauza bat, lasaitu zaitezte. Ni, ne, misio, itxen, aintan eskerrak, oza, txiko. Haitu, joder, beti dagoen hori boskatzen nahuena, eh? Nori zango da. Arkaguzo fijo, eh? Ja, hori dino, nik. Honetan boskatu dut arantza. Nintzen. Zutxik ez aldik uste nosti arribes? Iluminazioak enta. Argia. Konpontu behar da. Bai, gaina konpontza ninduan, leno. Oh... Ja. No, y un petambe. Joder. ¿Qué se oye? Iluminación había. Bueno, o probak, o lo corren. Mierda. Y bueno, me indican gente que llegue. Se ve el durra. ¿Es Nitz con pondo puta mierda? Hostia, hostia. Bueno, quiero el cuchico zute. Da gorrot zirkuloen hau. Da gorrot. Bueno, joi, hamen jente lardau. Hamen da kamat atxetiz egiten. Bueno, ez esan. Hala, misioak listo. Ui. Eh? Epa. Autopautiltze. Gusten nola nahi zainik. Ez da etxe, arantxa petxatzen dela. Arantxa da dira. A ber... Baina petxatzen nuen berazela. Uff, aur, eskoeringoko lekuen. Ia, ebez. Aire bola izin, ostia. Bueno, ez dakit. Queda bila, ostia. Bueno, bau botakot. Berak bota olez legen. Ahe, donor. Ba, indika nire azietzakegu. Vale. Zuzko gola, zerriñozo. Vale, venga. Jope. Buah! Epa! Nire buroa boskatu dut, pentsatzen nuelako inork ez nindola boskatu. Jobe, nu... Ni
Ya está, ¿eh? Neukto bat bat, ten gorpue... Joder, zetxiki muestra zuen bota, señor Neuri. Joder. Itxo, nien, sartu bien ahí, eh? Hori da klip bat egiteko. Hostia, txo. Horregatik zenion arkakurso ni nintzala. Tu zinadako. Hane antxusek ez da. Te akusazio erreza. Hortxe nau. Hane beti xik do. Karo, ne estrategia beti gota ikide, gordon. Bueno, eta gat estrategia, osea. Eta esan du, eta momentu baten esan du, bueno, irabaziko dugu, etzen oso. Ara. Ya. En mi momentu horretan gatu nazan, me da jo, etzaz, sí. A ver. Claro. Da, nun zaudete, ez dezin inortopatzen. Ez, jo, baina, ez gehiada da nun inortopatzen, ala, eh. Mira, nik hiltzeko, topatu nahi nun jendea. Nekin topatu zea, eta ja desagertu na. Claro, talandet gutxi gatik, eh, ere egitek. Eskerrak. Bola eskerrak. Izan naiz konplizea, bur bat, eh. Bai, hori da. Aine, hon mugitzen mapa miratzen, atritxatzen, fantasma nintzala edo. Eta kau, pareta en kontra. Hauetan zin berra bat bit. Pazientzia asko izan. Jarbertu zuenak ikur berdina, osea, erdian bezala. Ia zago? Dena batean. Ia horro dena. Bertar ketu du? Txino batek edo, txino ez, bat. Txino. Bari moskatu gut bera, egia esan. Nik ere, ni ere. Bezena motako supera, berak izan bada ben. Buskordan ez da gaina. Ilan report. Karo. Ez duidatzen gaina. Ezkizior eta bultatzen dagoan taka. Oso adi dago jendea, jokunetan. Ala, pala. Zerako sorpresa eraman dago. Berak intxau. Ala, ala, niri bozkatu dit norbaitek. Berak. Berak igual. Hori da, inbidia duelako eta ez duelako kubataz nik bezala hemen. Epa. Fijo. A ver, anejo. Ay, hostia. Ya. Un segon, Justi. Zuziku, a ver. Zuziku. Es que... Bai, leheno ikusi dut pentsa. Bueno. Ni ikusi dut zuziku, a ver, oksigenoaren hortan. Hor atean. Eta hildakoa zegoen barruan. Baina nik reportatu. Eta orduan eman dio reporti. Eta antzegoen. A ver, zuziku. Esan dut, ai, gorpu bat, honetan. Bai, eta galditu zera hor, norbait sartu zain, eta orduan besteak zu reportatzeko. Oso ondo. Nik honetan zertuko du. Esan behar dut, ikusi detela tesa, asteroidesetan, geldirik, eta ez duten funtzionatzen, osea, hor geldirik, baina ez zegoen asteroidesak. Argita garbi. Ara, esan kio, nuta dago, asteroidena, Bueno. Reporte eman diot, lo juro, baina berandu. Nik uste dut desaktibatuta dagoela hori, eh? Ikustea dena. Bai. Pentsatze du daiot, eh? Nere partidan ez zegoen, oain goan igual bai. Osa, nik sortu eten ere. A ber, gogoratu, tesa berria dala jokuan, taztakila oso ondo gaina, galdetu du leheno, boro bilan... Ja, ja. Claro. Joder, ba, nik argi ikusi dut, no me jorobes. Ez. Uy, arantza. A ber, nik diot. Baina reporte eman diot. Benetan. Jo, benetan.
Bueno, oan txinator. Bueno, urrengo asko ya aquí, ¿no? Zer daki. Oin praktikatzeko hastia bakartu, moro bilak. Eta hiteko lasain. Buah! Anda, si tal. Ontzi, non espero, eh? Zital... Moteatuta egon da, eh? Zital... Ez baina isilik. Jo, etesa. Zital isilik dagonean, os... da... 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 Jope. Ba. Ezkerrik asko, eh? Nik hildu, tirten naiz, sartu zara, eta zan dut, ostia, bani jo barrura berriz, da... Yeah. Hau narrapatu zaitut. Hane, eh? Ez dut hil inorbez, eh? Ariña con topote en Dana que dices, pim pam. Hoy un sabotaje que yo hice en Abonay. Estaba gau de tía. A ver, visual touch, bai, jarri pa gure, eh? Ah, bai. Ordun, bai, ordun, que el directo egon hor, pues, está aquí traído. Eon, Ian. Vale, pasi Jordi en bezala. Gaitxua. Ez nire kozizan ditut hor geldirik eta jauna, neta, ez da ari. Nita zaiziate? Ez ez? Bai, ez da. Ah, oza, benetan egon naiz, sartu naiz. Bai, egon. Hala! Eta gainera esan dut, ui, gorku bat. Ja, bai. Hori eta zentzona, ez da zentzona. Gaixua, jope. Ana, beti defendu. Norto pa daue. Elfe zital. Zital. Vale. Motor interior antzon. Eta ez dut ezer ikusi. Ez dakit nori izan den, baina... A ver. Niri txibite... Oin gutan ikusi intzot. Ez da izan. Arka, kusu eta izan ze... Ez da izan ze goian zegoen nerekin, eskubian. Nire nahiz izan, eres. Nire... Ni pasan ez motorretatik, baina... Ja, txarren dari da zita. Baitu zio dira bidea. Landet, zegoen bapeatzailearekin. Claro, ez que esku batekin jolaztu dezaket. Motor inferior, no he visto nada. Zerdiño, bestik ez pakin erderaz. Where? Nik eskip egin gut. Motor inferior... motor. Jode, no, asko aldatzen da. Euskera ez da ulertzen. It's green. Esan duzu zea da. Egia da. Ui, zuzekio. Esan duzu berde iluna dala. Elia, por fin. Jamon guzetik. It's not me, you jerk. Voy a decir. Zo koño en bide. Ah, Nikor, que sinantes egin ez da? Ez, zuk ez. Hilda bat zaude. Ai, jope. Hau ingoet. Jolín, benetan, ez ez da proba bat egin oengoan, ostia. Neu, pues, ez duzun bat ezterik. A ver, nienengoen navegazionen, eta arantxatapia aurkitu dut, hemen, kafetegian. Gaixu, arantxatapia. Ezkerre eskumatan. Arantxatapia eta eleturia. Eskumatan. Hala, eskerre eskerran egon. A ver, hori... Zer? Zerian demora guztien, osea, hori samarra dakar. Horia, daula demora guztien, osea, geldik dago, kafeterien. Nik ez dira baten itxura honik hartzen, hori hori. Bai. Nik hori hori itxura txakatzen dut. Na, nik kafeterian geldituta, geldituta. Ja, eske geldi egon da. Nik uste bonsai dela. Nik uste bonsai dela. Batik? A ber. Kill report uste duzu? Bai. Laranjak esatzen berra da dala, osea, tesa dela da, please. Ez da egon da nirekin txartel degian eta ez nahu bil. Fuente, créanme.
Nik. Bai. Bai. Hil zego zenak txatan ezin jui datxiz, eta? Edo, ez zui irakurten. Bai, ez. Bai, zue barra. Bai, baina, zue bakarrik lehen dut. Zio, serio, ez que horia bota behar du. Bueno, bai, nik horia botatu dut. Nik ez, baina... Distrust vote. Dark green. Joder. Susi Q, zun ez dut uste. Jo, gaixo, inorkez dio sinisten. Nik ez dira gorri, jo. Hala. Hacker. Hain hacker hasta zan, ba. Ni? Zer ikusi du igual, baina... Bai, zer ikusi du. Ez aki, intuizioa. Hau ezin jekin, ataskata dago. Edo fantasmin egilako ez dakotean jarrik eta zuezti. Aix, hostia. A ver, zera, ez da inor jongo, ze? Epa, nire hau bintzat. Oste, txosun, ba, horra, ba. Ba, arginekan bonsaizala bestia. Ikusten bonsaizela. Hostia, hauen dien. Joder, ez da zaitu iristea, oxigenora. Joder, ez erratik. Errizaria, tolon por saco. Jo, ez, sartu daiz. Ai, baina ez egiten duanik. Jope. Nik ez util, inor, eh? Zatik ez atek un oxigenera, tio, kamusos. Ja, inor nengo izain, norbait hiltzeko. Leno emergentian... Ez ez konpondo. Zer? Magarra egiten. Leno emergentian ez ez zela konpondo oxigenera. Ja, ja, kontuat, tu nezan nengoela, eta hostia, nervioso jarri naiz. Hablare, niko hartan gaitz egartzeite, bai, osa, zen barra dago, nesta ez izan. Me, bueno. Ez ez zer? Batzutan gaitz egartzen duzula bai kontatu bat, ardun. Ez, baina eske, onda, osea, zegoen hor geldiri... Bai, nik ies egin dut, bai. Ba, emango dut beratzen egin, eh? Urdu bitu nahiz, eta jun nahiz. Gaixo, txizklaz! Assassin's Creed, ia. Uf, uf, amendo asesino bi. Honek. Zanto bian dao zoin. Ui. Iei jarten basoi norrintze bilele, norrintze bilele, ia. Hola! Ui. Ou. Ui, ui, ui. Nuri dago. Arantxa navegazioan. Txoi, navegazioa ditzen da. Efe, zita. Ez, ba, nik aurkitu du beste bat, nik zitala aurkitu dut, hemen, ala medikaren gainean. Zira. Nada, grisa. Morroie hiltzo eskune urte nintzo partietik. Ah, bai. Bai. Elegante zan. Bai. Hala. Tain beste bat. Tiote, hostia. You great. Eta dantzaren aurrean bonsai. Eta zergatik? Nik... Markatu? Nik arkaguso. Bai, ya dara maz titulako iru... Osea, nez, ozea. Ez. Ah, osea, errepikako rana izelako. Bai. Nere txibitetan? Gaixoa? Gaixoa? Hala! Oh, yeah! Oso no, oso no! Biak! Biak ez matu ditut, biak! Ez dira zuen, ez dira zuen! Ah, dut, aurrekoan. Joder, ni hor nintzen, ventilatzauren gainean zain, no? Osti, bueno. Barkatu zitak, lehenengo nintzen ditut, barkau. Ez, ze hostia barkau ni. Ez ezer. Ruterra. Neri, nire irten zaitere bai, berri sartu guna ez. Bai. Hale.
Ontxe nator, eh? Neiak atun aute, neiala. Me cago en la puta. Ya, ni ontxe nator, bai, zerbeza baten bila, noa. Vale. Venga, bai, nire bai. Ontxe sartzen nahi, eta no, eh? Kote? No, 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 ensaio abiak hagu korbakin, nandorraso gona beste, nandorraso korbakin. Eta, kagu hain proiektu bat en marcha, Xavier leten omenaldi bat. Asin, bat. Urrengo astean estenatzen dugu, eta urrengo lehorriko abian ensaiora, ba, ETV, Euskal Irratia, da. Wau! Zein da zuen zuzendaria? Bueno, Iñaki nik zautzen dut, aurren korokoa? Bai. Neska. Maialen. Maialen. Maialen, bai, maialen ber... Bueno, teknikako jakazia da, eta... ni gazte koruan ere abeste, eta gazte korua ere zuten dut maialen. Ba, hor txongoa. Txusti aldatu dute, ja, edaria. Bai, oaiz ez zara kasu. Coca-Cola? Roncola? Zer dari? Zer nazka roncola du? Zerzaten? Roncola? Hori bakarrik abordai batean hartu nuen. Zer nazka, tio. Eta gero ezin nintzen... Igo... Plataformara. Normal, eske roncola du. Roncola bezerroan. Zantzakit, erron erostiko zuten, ni ez zaitu gustatzen ni naiz vodka. Vodka eta tequila. Asendado. Zein da, miña? Ron asendado. Landet, eski, gara ardo meia juna. Jode, inizien. Ez isu imini zeuen izenak. Nien izenak. Ba, zeuen niken izenak edo... Zantzin nien gero ez dakit nor da, nor. Baina, gaixoa. Nik ere zakit. Orduan, aukeratzeko norakatu ala. A ver... Ez, nik ez dut esan ez dut ardore. Engo dira zuen mesede bat, esango dezu den bakoit... Zitar badak ez. Zer. Zer. Ni naiz, Mary Chivite. Edo Arkakusito, edo Barbara Rey. Beste batzuetan. Barbara Rey, eh? Arantxa... Bonsai nahi ni. Hoxe, arantxa jokin. Zuaitz. Bonsai. Bonsai. Eta bani txusti. Eta txusti, bai ezta. Eta txusti, txusti. Bai. Txusti. Original. Kaske, entxira nean txus naiz jarritan. Osa, handiaz dut jarritan. Eta beste bat zutan moskato. Moskato, moskato. Moskato, edaten nahi nahi. Ego, xoa, no? Bueno, amargea, amargea, lande. Baio! Bueno, zer, ametxu si trago edo, zer. Venga. Bate, baten, asesino nahi niko men, segidu niliko non arben, pla! Boskatuko dugu, ya? Oi, oi, oi! Itu ya, men. Arantxa Tapia da bilametik, uff, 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 uff. Bai, nik joan nahizia, venga, bero hartu. A ver, utzi arantxa bakian, behela nahizia. Aaaaaah! Ostia, bekiltzen abilelen, kauen, dios. Bueno... Me cago en la puta. A ver, Maria Chivite irten da nerea muturren aurrian alkantarillatik. Barkatu? Mary Chivite. Elektrizitateko alkantarillatik nire muturren aurrian, tokotron. A ver, Bonsai, ez matinatu, meset. Ez, Jesucriston saltoa, doble carpau con tiraduzun hacia atrás. Vamos, oso ona. Nota partida 6,2. Oso oso ona izan da. Oso ona, zoriona. A ver, Bonsai, meset.
Clarinete, clarinete. Agur, eh. Jamari chivite. Eso es. Eta ies egin dut, baina. Bildurek impactatzeak. Bai, bai. Dakarrena, eh. Aquí no da lumina, ya. ¿Será que? ¿Más tú, tú? ¿Ser? Esa. Ah, ¿será que me dirán probak? Proba usted, que te metimos y tú, y a librarse en el lago. Sí, señor. ¿Por qué temporada usted tiene que perdir? Bye. Bye. ¿Está ahorreco? Es. O sea, partida más cuesta. ¿Por qué temporada usted dirá? Joku berdina, osea, partida berdinen bai. Bai, bai, baina bat gukatzen justo... Gilegi daude, igual, ez proba gilegi. Bueno... Igual bai. Zer modu zein beste sabotajekin? Jope, tia. Jode, ma hostia, hau ere bai. Magia. Denbora guztian geldirik dagoena pasilekuetan da sabotatzean debilen, eh. Ez, o arkakuso da, ero bai. Zer zau idazten? Azina o idazten? Konpontu dut hau puta mierdi, eh? Ikusi nortan beste hiltzaia. Horain ez zindu zait ikusi, ala. Baina. Uf, hau ezin bide. Vale. Gracias, que no vuelva a mejor seguir, ¿eh? A ver. Electricita te hace, ¿verdad? Ni. Hay gente, blanca, yeah. Verde, anjar. Me dijo Agiten. Italito su... Arigar a Dios de batera. Justi cameretan. Venga. F. A ver. F, F. Zutzi ez da, nerekin hori zen, justu elektrizitatea nire egiten, eta zinen konpontzen elkar. Ni justu eritxina ez, elektrizitatera. Nik egin dut azkena navegazioan, eta joan nahiz kamerak begiratzera, eta horregunda. Bona, eta nor, orduan. Venga. Baldera, bona. Hala, pues. Zoriz. Ah, eskerrik asko. Mercedes. Ba, ba ez. Ba, Benz. Yeah. Yo red. Mercedes. Tranquillo, no soy loco de eso, no puta mierda, Ana, querida. Sabotaje, Ana, con Pondú. Ven, Junguille. En su tensa, ¿eres? Bye. Bye. Urruti, vaya, bye. Joder, es que está aquí. Hola, Harry Verde, perdón. Las hay, las hay. Ven, Junguille. Hola. ¿Y tal? Nora. Teoría y tera jokori. Escape room. Bai. Eta zitalek desmontatu zu fregadera. Benetan. Desmontatu behar. Etzan desmontatu behar. Pegatzen jo, hori egitea egin zena. Eta baxi. Bueno, bezalako barriek. Baina, lan doblea genuen bat atera eta bestea batxu eta zita entretenitu, ez molestatzen. Bueno, danak dako desintze. Danak intzotez. Zorionak. Apasitar. Que traño. Zenduko kizero en el trasero. Benza. Ez que benzek... Reporta tus madre, eh. Nere ondutik pasa denean beldurra pasa, eh. Kontu zorantzarekin. Jose Miel, ni kameratan egon lan. Bitartean jarri horrela. Ez aizu buelta ematen. Daukaztu desaktibatuta buelta ematearena. Ez que bestela... Horrela jartzen bazara, jartzen zaizu horizontalean. Hau ez da esan. Ni badaiz hor dan. Eta nahi jarri bola. Baina, bueno. Ja.
Ahora alguien egin movida zuek. Bai, bai. Ari gara. Arkusito zuen zaudelaz. Bai. Hemen ikusten mamuren bat dagoela. Bai, ni. Hemen mamu asko daude. Gero jokoan beste kontu bat da. Yep. Bueno, inge da usorrek ariketa danak, gira. Zer da hori, txusti, monster? Moskatua, ez monsterre. Monskatua. Moskatua. Epa. Tope! Entretenimiento! Toia! Ala, bitu, venga! Hala, zen da berdea. Kontatuko du bitartean zer personal, arkusito du bidez. Zer? Zeitu dauden bitzinik, zeitu zinik. Ba, geratzen dira. Lander, eta Arantxa, eta gero Todoroki, ez dakik gura norten. Todoroki izango da. Izango da, a ber, guegon gara batean kameretan, eh? Todoroki. Ba, ez guan konfiantza, kat, orduan. Nio, bai, venga, a ber, ari. Gual egin dira zu liada, orain? Edo zuf, nahi. Nik ez. Ondo, ondo. Nila netzetaz, ez nintzen pria izan. Biak ari ziren elkarrekin sartzen ziren. Venga, Jose Miel sartu ziren. Elkarrekin Podemos, venga. Jarri privatuan, Jose Miel sartzeko. Nire kamara ikusten dut, Justi. Jose Miel, horizontalean! Ia? Ia, Jose Miel imerba. Esan kodean esan. Full HD, manera! Full HD, zo! F, Iparralde, S, Soria, B, Barcelona, D, Danimarka, F, Iparralde. Vale. F, Iparralde. Arrapatu. Berriz, mesedez? U, Huelva. F, Iparralde. S, Soria, B, Barcelona. T, Danimarka, F, Iparralde. Soragarri. Soragarri, Bizkaia. Ez dago... Ez dago impostorerik, ez? Benz, Benz, botako dut edo utziko dut. Ah, itxi. Venga, total. Mercedes. Benz. Benz ez dago? Benz ez dago zegoen, eh? Euskat aparte zegoen, arme. Automarginatu da. Joder, esa soy esena, venga, venga, gente hilchen, hostias. ¡Pa! ¡Pum! ¡Pum! ¡Uf, uf, uf! A menos vi. Bueno, bueno. Uy. Hay que entrar aquí en prueba. Y ya va, yo con Ponji... Bueno, hau mierda inzat. Uy, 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 uy. Zestitan? Amnesia baino, okerrago pasatzen ari zara? Ostia, zure zitziat. Bai. Uts, hildako badago. Task complete. Ay, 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 ay. ¿Cuándo es? ¿Cuándo es? Uf, oh, me encanta esconda, eh. Nurlje. A ver. Ni Jarriniz navegazioan goian. Oh, no. Ni Jarriniz navegazioan goian hau bat egiten, archiboa pasatzen, tipo así da korrika. Eta... I don't like you, green. Ikusi dudala... Ba, ez dakit bit... Uste utxusti zela. Nilda, no? Horregatik, ikusi zaitut hilda eta reportatu zaitut. Ah, vale, vale, barkatu, barkatu. Bueno, zu ez daitu reportatu, reportatu dut hilda zinela. Eta Jose Miel horratian zion. Atean, baina sartzeko, irtetzeko, sartzeko, irtetzeko, hortiak. Zertaki ba. Nena dira zera, ni Juan. Ni, zu zeu, hala. Ni. A ber, bat ematau txatan berbetan. Inertezu itzein behar. Eta egitzu. Ni zauzti green eta nik green bota dut. Ba, ze green.
Ah, buah. Hori ezin esan. Ui. Oin ikuste zu segirin, ez da? Irten egin eta sartu naiz, eh? Ni? Ei, desa gaitxua. Bai. Pero, como, pero, esto que? Kultura. Oie, zergatik, si ez dezu teoria. Kamar, hau unbi, hau unbi, dozta be. Ei, gonsai kutza. Irten naiz? Bai. Bai. Bai, eski ez dakit zergatik handizkorta irten zait, eta... Bueno, ni ez nintzen, eh? Ia, ia. Hori ari nintzen defondatzen. Claro, claro. Eba, arantza dago hemen, da hilgun hau, seguru. Si. Hola. A ver, a ver. Listo. Nola igartzen da, ez dagoela lur. Ja. Zelur dagoenean, Jose Mielek ez nahu hiltzen. Akusatu bai. Baina hil ez. Eta Jose Miel bakarrik daunean, zaska, zaska. Landetxe bezala. Zerako fama jartzen ez. Eta itxaron etxe gaitortzea. Esan dit, oantxe, problemak teknikoz o las aktualizazioen jarri. Zazpigara ez edo... Ez, ni faltan daiz. Ah, vale. Zorte. Hora, hor nago ya. Venga. Ay. Tiu. ¿Qué hacer? Ay, Michi. Joder. Ay. Has quedado vida ni esto, eh. Ay. Ay, gero ikusiko ez. Oain ikusiko ez. Uf, Jose Miel da iltsaif, seguro. Seguro. Bai, zamen da... Egon da ariketa eta abuelako nitzen, bai ez dagoen ariketa bat itxeko. Orduen, seguro dala. Da bonsai, bonsai be bai, ia, kontuz. Ostias. Lander da bitxaroten baten bateriamen. Egon da Jose Miel justo navegazioan, atean. Venga, Jose Miel, a bueno, Ilge, bueno. Ya vi falta día. Antes de tenía mi cursi. Una escala de Manuela, baña. Voy a tigar, nais. Mi gusta de Utela, el Holander, el Zital. Vaya, vaya, Sergati. Que gusta de Zital. Betik, Betik, iñor, que gusta de iñor. Escúlta aquí, que doño, que gusta de iñor. Arpegian, son otro Ya, ya. Iñor que suen uste... Iñor que suen uste da deno, boskatu. Arkakuso bagarrik esan du, eh. Bagizu. Ez den nari? Que traño. Postorea danean ez du hitz egiten. Ja, egia. Arkakusok seinalatzen dut herriak hiltzen du, eh. Zui, baina, gero, zaretenean... Ez naute kasurik egiten. Ez naiz, eske orain ez naiz Arkakuso, naiz Merwich Bait. Ba, txartu. Barkatu. Ai, sokorro! Uste, lande? Ah, claro. Dedito gatzen segu batera, bonsai. Jope, bonsai. Bai, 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 kotxagarra daukat. Ni irugarren aldia, zu gazia. Jode, baina asko tardatzen du, eh? Berriz hiltzean, o... Denboraz... Ogeita mar segundu uste dut. Bale, bale, oso luze nintzen niri. Uff... Eduki dut aukerak... Ez que, ah... Kontua, igual... Alkantaria barruan basaude ez du kargatzen denbora. Ah, bale, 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 barrogatik izan da. Bale, bale, bale. Bai, alkantarian edo sabotaje bat. Bale, bale, ados, ados. Usain genuen estolda esaten zela, ez da? Bai, estolda. Barka beza euskal eta indiak. Ai, ai, zein dut. Zein dut. Atxiko geha Arkakuso gabe? Bai, alagur. Ni banen goen, eh? Oso de partidan Arkakuso. Bai, bai, banago. Banago. Ez dut ikusi. Non? Sortzen gara, eh? Misi, zutea, misi, zutea.
Noski, Michi. No, Michi. Nerekin, bueno, oin ez zide, bezala jakingo. Joder, ¿ustabe? ¿Onda? Epa. Efe, txusti. ¿Uro orkutu duzu, eh? ¿Tesa? ¿Tesa? No, topasu. No, bueno, txusti topasu dice. ¿Ari carta? Pues está aquí. Baina nuntze hon? Tesa, tesa. Por... Bueno. Defendatu zen egin bat zen. Defendatu ezak nire buruan fin. Bai, bai, bai. Bai, lan du baina. Iltzauenak alda hor reporta, edo ez? Ez ez da? Bai, ah, bai, ah, bale, bale. Denbora bat pasau bia da eta reporta baldau. Ah, bale, bale. Basu ziko jindu bat, no? Utsita sei. A ber, ez dakin... Ez zuten, ez? Kontrolatzen. Espazioak ez ditut kontrolatzen. Ja, ja, ja. Baina, bai. Ez ikizten dute. Beste hona lozat duzu, eh? Nik eski. Ni bera, nik tesa. Inork ez du bozkat inor? Tesa, tesa sinistuko, eh? Tesaren botan ni nahi. Sinisten dut! Sinisten dut! Hala. Apa, txera! Ni Jose... Txera! Ni Jose Mili montxabotu, eh? Ikuste Jose Miel! Gezurtero! Jose Mielen batel... Bitu hamen dau, arantxa... Epa! Egon nahi sufritzen nire bizitza gatik. Deskonektain jaz. Neri, bai. Susti ere. Ah, neri, ¿eh? Oh, sin su sabotaje total en su... José Miel. Sabotaje... Bueno, hecho, ni camin y chicot. ¿Eso? ¡Aupi! ¡Chuchega! Joder, si tal, esto es un sabotaje, chuchega. Ya, ya, era cuchi arrasquiz. ¿Chuchega? ¿Da? Crash bat, direla, ane, txusti eta etxega. Etxega da orain sartu dena, orduan dira txutxega. Txusti eta etxega. Eta txutxega is real. Tontakeria, bueno. Ez, tontakeria, que ez. Begira, begira, euren aurpegiak. Zeben, txupipan dize. Euren aurpegiak, begiratu euren aurpegiak. Ba, ba, ikusi otez, bizarko hartu eta kotez, tranquil. A ber, nire dauzketa basoak ordenagailuarekin jolazteko, orduan jolaztu behar dut mugikorrarekin, baina... Bueno, zer... Be, mundu denak, mundu denetako arazuk, jamon gaz putera jolazteko. Nola barkatu? Zein? Zesan du? Zesan ez duz etal? Mundu denetako arazuk, jamon gaz putera jolazteko. Ah, bai. Joder, txo. Paga, paga koki, joder, ia. Hace bicote, hace bicote. Me queda buena mar. Harin interesaten ba, eh. Tesa zala, eh. Zergatik ere bazi dago, zergatik ere. Zinta? Ez que bai. Gehiengo ahi bota gaitu. Bueno, txo, toma por culo. Oire nuen. Kodea, barkatu? Gabon. Bolo egin. Bai. Bueno, jakin ni bakarren hago barruan, bai. Ez, ni hain. Bale, zinago barruan.